Arizmendiarrietaren Lagunak elkartea, ale, 2007an sortu zen, Mondragoneko bazkide batzuen ekimenez. Irabazi asmori gabeko elkarte independiente, akonfesionala eta irekia da. Misioa, Arizmendiarrietaren figura erreibindikatzea, bere balio humanistak biziri mantentzea eta berak hasitako esperientzia kooperatiboaren ideario soziala bultzatzea. Elkarteak 350 bazkide ditu, 300 pertsona fisikoak, 50 juridikoak, gehienak kooperatibak, eta beste erakunde batzuek Mondragon Unibertsitatea, Eusko Ikaskuntza, Sabino Arana Fundazioa, Mundukide, Saiolan, Garaiagunea eta abar. Eta baita, 5 erakunde laguntzaile daude horien artean Laboral Kutxa. Batzar Nagusi eta Zuzendaritza Batzordea organo kolegiatuak arduratzen dira antolamenduaz eta proiektuetako lantaldeen laguntzarekin. Elkartearen jarduera orokorra 3 ardatz nagusietara bideratzen dugu. Arizmendiarrietaren pentsamentua, balio humanistak eta haren ideia sozialak zabaltzea du helburu. Bide honetan, Arizmendiarrietaren balioen unibertsoaren ondare izugarria bilatu eta landu da. Kooperazion eta TEU lankide aldizkarietatik eta baita Jose Azurmendiren Jose Maria Arizmendiarrietaren pentsamenduak liburutik. Guztira 2000 aipamen eta gogoeta baino gehiago katalogatu eta interes multzo desberdinetan sailkatuak daude. Kooperatibistak, emakumea, familiak, liderrak, gizartearen erronkak eta abar. Eta guztia aleren webgunean erabilgarri dago bilaketa tresnarekin. Informazio guzti hau aplikagarria izaten ari da heziketa kooperatiboan eta baita EMEU Lanki Institutuan doktore tesietarako eta abar. Bestalde, ikerketa berri baten hastapenetan gaude, Arizmendiarrietaren beste 10.000 erreferentzia baino gehiagoren inguruan. Bigarrena, hezkuntza arloari begira, eta helburua da enpresa eredu humano kooperatiboa ikastaro bidez zabaltzea. Horretarako kooperatiba ereduaren ezaugarriekin ikastaroak prestatuak dira, nabarmenduz arlo legal eta ekonomikoa, demokrazia partizipatiboa, enpresaren erroketa, aberastasunaren banaketa berdintsua, pertsonaren boto berdintsua. Baina beti ere, azpimarratuz, kapital sozietateen ereduarekin dituen desberdintasunak. Ekintza honetan, 11 ikastaro eman dira Mondragon Unibertsitateko kampusetan, Deusto Business Schoolen, Euskal Herriko Unibertsitatean, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, Teknum Ingenieritza Eskolan, Teknika Lanbide Eskolak, eta bestalde ikasketa ez unibertsitariorako proiektu berri bat hasi dugu. Suspertzen aleren barruan sortutako foroa da, arrasateko kooperatibismoaren eraginaren balioan nabarmentzeko eta etorkizuneko erronketara nola egokitu daiteken irudikatzeko. Taldearen lehen frutu bezala, liburu bat argitaratu da, bere izenburua Suspertzen ispilu kooperatiboa da. Begirada kooperatiboa gizartearen etorkizuneko erronkei. Lan osagarri bat ere martxan jarri da, aukerak egia bihurtzen izenburuarekin. Lan honen asmoa da kooperatibak gizartean izan duten eragin historikoaren azterketatik abiatuta, gaurko kooperatibismoaren alde ideologikoa indartzeko eta etorkizuneko bilakaeraren ideiak proposatzeko. Eta beste jarduera batzuen barruan, hasia musikala, ametsak eraikitzen, Kontzal Mendibil sortzailearen obra da, eta Alek sustatu duena. Mendibilek bere obra osatzeko Arizmendiarrietaren pentsamentuak eta familiakoekin eta beste hainbat pertsonekin izandako elkarrizketatik osatu du bere musikala. 2022ko irailean Arrasaten estreinatu zen eta ondoren Arriagan, Kursalen eta Gasteizko Printzipal Antzokian plazaratu zen. 3.000 pertsonak ikusi dute. Beste ekintza bat izan da, enpresa eredu parte hartzaile baten ingurukoa. 2010ean Europako direktiba baten ondorioz, hainbat enpresa txiki eta ertainek langileen partaidetza enpresaren kudeaketan ahalbideratzeko, kooperatiba eredua oinarri hartu eta enpresa eredu berri bat proposatu zuten. Ale elkarteak 2018an proposamen hori, enpresan parte hartzeko eredu inklusiboa izenekoa, Euskadi eta Nafarroako legebiltzarretan aurkeztu zuen eta 2 erakundeetan aho batez onartu zen. Gaur egun, eredu horren garapen normatiboa erakundeen esku dago. Arlo desberdinetako beste lankidetza batzuen barruan,
Aritzen gara Mondragonekin, Euskadiko Kooperatiben Goren Kontseilua eta Konfekopekin, baita Asekopekin kooperatibat tutoritzen. Mondragon Unibertsitatearekin eta Mondragon City Challengeen 2 edizioetan proiektu berrien tutoritzen. Eta baita Debagoiena 20-30 proiektuan. Arizmendiarrietak esaten zuen, mundua ez zaigu eman kontenplatzeko, eraldatzeko baizik. Eta gure elkartearen apaltasunetik, konpromiso honekin jarraitzen dugu.